absorbitzen bazaituztete, zer? Badezu asmorik aurrera jarraitzeko, beste ekinbiderik egiteko, ez dakit, kalte ordainak eskatzeko. Segurazki, seguro, akusazio partikularrak Espainiako gorenera emango duzia, beraz, absoluzioa aldi baterako izango da. Bertan liteke sententzia etortzea, sententzia bertan jartzea ez da eskubiderik indemnizazioa. Hori gerta liteke. Zer esan digute paniko dira, euro baten. Indemnizazioa izango litzake, baldin eta frogatuko balitz itxi zutenean, benetan bazekitela, perberikazio burko batez, benetan bazekitela etxola ezer baino lehen izuten. Hori izango dute, bazekiten guztin dilatako. Ez dira tropatu gurekin, ez dekin ere ez. Sortzen da, kajarri ez dira tropatu gurekin ere ez. Bazekiten Martinu Balde, Soa Jaka, Ximizu Malabe, Joan Etorra da inek gurien. Bazekiten ez zinela. Ez zirelak ez zinela eta. Indemnizazioa, enpresari bat indemnizazioa, hori akzioidurek eratu behar dugu, eratu behar dute. Nire iritzi persona da, jarri behar duela, gu bakean dauden. Hau bezalako itzatea bat eman azpeitin, eta gero txapolitzen da atxilotu dute. Beraz, gu bakean dute, perifratiten egin, batzutan hobeako enu, bezatzutan okarrago, guneko lojalaren. Gaina, itxira kautelarren zure baina, baina epaketa baino horrenago, ari duzuen enpresa likidatzen. Zor dizutena kobratu baduzu eta zor duzuna horrendu baduzu. Guzti hori da gero, gatu zen superatu bat, 0.000 eurorena. Euro prestat. Ne uste dut gure sententziak balio beharko lukela baino, nire izatorako moto zara saltzea. Balio beharko lukela esateko, bueno, kaso baten behitzat, irazira edo kaso batzen behitzat gauzak egarritu dira, aber honek balio duen beste kasuan egiten diren akusazio gratuito horiek indargabetzeko. Nobiltzen kasuan, erakunde publikoa da, alkatea dira, zigortzea dira, herritarren ordezkari bere garaian. Gertalitek kontrakoa, gertalitek izatea, ez bat eta nekoa, horretik horrela eta horrela. Egoera politikoa aipatu duzunez, zer eragin izan dezake egunkari hauziak gaur egun dagoen egoera politikoan? Gure hauziak ez dago eraginik egoera politikoa zer baitetik joan. Ez, hiltzak hori izango gure egoeraren mendeatean. Bada garaia herri honek hauzi bat irazi ezarez. Jende askorentzako ikono bat bada egunkari dauzia. Eta jende askok garaipen txotzat jo bezake. Eta horrek animatu lezake jendea, jendea bizka bako sensazio zetena zela. Une romanoren arpegia txikituta dago eta ez da bazteretak. Ba ez, beketatzen da dermatologoa, traumatologoa, esaten duena bere burua jodula batean kontra, beti dauz. Orduan, uste gure kolektibidade honetan, Euskal Abertzale mundu honetan bitzeak, eta Abertzale munduan ere egunkariaren emaitzan batek pixka jendea zatu dezak, eta jendea bizkortu natu edo. Eskerrak eman izkiot, Durangaldeko jendeari egunkaria sortu zenean emandako bultzaengatik, erositako akzioak, egunkaria funtzionatu zu bitartean, egunkariaren bezero izateatik eta egunkariaren bidedun eta akziodun eta publizitate ordaintzaile izateatik. Eta bereziki azkeneko 7 urte hauetan egunkaria itxi zutenetik erakutsi diguzuen sendotasuna, erakutsi diguzuen elkartasuna, animoak, berotasuna, kariño guztia. Bide luzea izan da gurea, 7 urte daramatzago ja auzi honetan, eta aldapa markartsuak eta bide zaila ikusi dugu, baina bide zaila hori xamurrago izan da zu laguntzarekin. Eskerrik asko benetan.